Igandean bete ziren 60 urte Bob Marley jaio zela. Bob Marley jauna Rastafari erlijioan murgilduta zegoen eta berau aldarrikatu zuen musikaria eta fenomeno soziala dudarik gabe, bai Jamaikan eta gero munduan izan zituen jarraitzaile guztiekin, ez? 60 urte esan bezala, 81 izen Bob Marley 36 urte zituela, gazte, musikari arrakastatsu asko bezala. Eta aipatu, Rastafari esan bezala, esan dugu erlijio hori jarraitzen zuela, eta Rastafari erlijioa bazetorren nonbaitetik eta Etiopiatik etorri zen nahi zuzen ere. Irudiak ere hangoak dira, ez da? Rastafari Makonen printzearen izenetik dator, gero 1930an emperadore izendatu zuten, eta gero Haile Selassie bezala ezaguna izan zen, eta Bob Marley omentzeko urtero egiten dute bai Rita da Bob Marley fundazioek omenaldiak, ekintzak egiten dituzte, normalen Jamaikan egin izan dituzte, eta aurten Afrikara, Etiopiara hain zuzen ere, bereien webgunean esaten dute Etiopia dela Afrika batuko egoitza, eta bertara joan da hain zuzen ere omenaldi hau. Rigia, txurroekin lotzen dugu, marihuanarekin. Eta penaz, Etiopian debekatuta dago marihuana erretzea, beraz, jarraitzaileek. Kandona egon dire. Bueno, izango dute txokoren bat erretzeko. Seguro, hemen ere debekatuta dago, baina.